Ni ando ni naiz eta sortxi urte ditut. Eta zertaz muzorotu za? Ninja. Ninja, eta zer gaiti ninja? Gustatzen zaidalako. Gabe, sustu da kasu zure dispasa kabrerezak. Eh? Gabe, zer da kasu dispasa kabrerezak. Espata eta zer gaiti? Espata, maskara bat, zelun esaten da? Zinturoia? Zinturoia, prakak eta kamiseta. Adrián, zazpi urte dekot. Eta zertaz muzortu zara? Power Ranger. Eta zer daiti Power Ranger? Gustatzen zaitalako. Bezer dako zuen, pues, a ver, takosu txapela da zuze? Bai, baina eman diota mal. Txosu nahi jantzi txapela? Ez, pistola, zintudoia, eta gafas. Gafa. Teire. Eta zen bat urte da kasua. No. Eta zertaz dispasa usada? Sevillata. Sevillan, a ver, erakutsi zertu da gauza dakar ropak. Koiar, zertu geixa da kasuz. Más politas. A ver, erakutsi zegoetan. Los zapatos. Ia, ikarri, ikarri estandar. A ver, erakutsi zuk bulta mongo zue bai? Ikusteko. Oi. Be, erakutsi zapatatxua. Erakutsi zapatak. Eneko naiz eta zei urte, eta zazpi, eta zazpi urte daukat. Eta zetaz mozortu zara? Bakero. Bakero, eta ber konta usar da kasu jantzita, ber. Ba, bi pistola eta... disparatzek eta... sombreroa. Hola! Hola, zein da zuri izena? Ixone. Ixone, eta zer disparatu zau? Eli. Eli, eta zein da Eli? Hori da li eta zer dauko trompa? Ai. A ber, erakutsi, a ber, disfrazea un buelta bat, a ber, erakutsi. Un buelta? Un buelta, a ber. Oi... Buelta barrero. Itxaroten, trenari itxaroten. Trenari itxaroten. Ai, zer dengo zu trenan buelta bat? Zer dengo dugu trenan? Paula. Paula, ¿te has llamado urte de acaso? Sí. Sí, ¿te has cierta disfraz usada? Zorriña. Oh, opa, qué guapa. De la luz, vale, de la luz. Bien. La pirata. Itor, bederatxi. Arabe. Lau. Eta zertaz jantzari bizok, a ber. Princes. Nire kai naiz. Eta zertaz mozortu zaz. Paiasu. A ber, erakutsi zertu dakasun. Peluka handixa eta zer geixa dakasun. Eta praka eta trajea dena. Eta zu duga gorria. Eta zu? Zertaz jantzera. Ganezan Barbie? Barbie. David. Sortxi. Eta zertaz zauz bezala? Bikingoa. Bai, da zer gauza, zer eskuan dakasuna, buruan... Atxa bat. Eta hori? Kasko bikingoa. Bukan de guerra. Bikingo bezala. Lucha kartela. Horre da, lucha! Lucha! Oso ondo.